Irakaskuntzak zera biltzen du bere baitan. Irakaskuntza prozesuan gailu eta baliabide digitalak aplikatzea irakaskuntza jardunbideak hobetzeko. Irakaskuntzarako formatu eta metodo pedagogiko berriak probatu eta garatzea. Zer da orientazioa eta laguntza? Ikasleekiko elkarrekintza hobetzeko ikaskuntza saioetan eta haietatik kanpo tresna eta zerbitzu digitalak erabiltzea da. Orientazioa eta laguntza emateko forma eta formatu berriak probatu eta garatzea. Zer da elkarlanean ikastea? Ikasleen arteko elkarlana sustatu eta hobetzeko teknologia digitalak erabiltzea da. Ikasleak trebatzea teknologia digitalak erabil ditzaten, komunikazioa elkarlana eta ezagutza elkarlanean sortzeko gaitasuna hobetze aldera. Ikaskuntza autoregulatua zera da. Teknologia digitalak erabiltzea autoregulatutako ikaskuntza prozesuak bultzatzeko. Norberaren ikaskuntza planifikatzeko, gainbegiratzeko eta gogo eta egiteko, aurrera pausoak ikusteko, ideiak partekatzeko eta sormenezko irtenbideak emateko.